Hitzarekin ez dakit, baina isiltasunarekin zeharreman dut. Eta aldu zitzaidan burura, iaz, idazle hungariar bati entzun nion esaldi bat, esaten zuena, bizi garela etengabe bere existentzia demostratu behar duen jendarte batean. Ez? Eta hori, hasi nintzen pixka lotzen, ba, gaur egungo gehizko estimuluekin, gehizko informazioarekin, eta betiko ez, zeleku duen isiltasunak momentu honetan gure jendartean. Bueno, zeleku duen, zer den, existitzen den ala ez, existitzen baldin bada, ausentzia bat edo presentzia bat den, egoteko leku bat den edo trantsizio bat, aholgunea edo boterea, pixka tortik. Eta ikusten nuen, bueno, bizitzako esparro guztietara eramaiteken afera bat dela, eta hitzaren eskolan ere bazuela bere lekua.